guk Bekelarren. Jaio Bekelarren. Bai. Eta zenbat urtera arte ongin zezan Bekelarren, Angelita? Ni bajatu nintzen handik... Zenbat urte? Gaz? 6 urte gaz edo... Bai, holangoen bat. Danik gitxeu... 6 edo 7. Ama eskondu zen Bekelarrera. Eta bizi zen gure aita 5 urte. Da itxeuen lagume. Txikiena ondino jaio barik. Eta sarrena izen zen Angelita. Urte bat barago. Bai. Da nik eukin neuen urte betea itel zanien. Da, Angelita sarrena. Zuk eukingo zendu zen, 3 urte, lau. Bai, bez, Esteban, da txikiena Juani. Tripen. Ondino jaio barik. Aite hilde 3 hilabete barru jaio zan. Geixoagaz, ze eiteuen behar minen. Ez. Kantabriken egin behar. Bai. Galmeti joan zan, de Capataz, Galiziara, estos zango. Amak eroan da? Trenak, iminteko, trenak. Trenbidea beharren. Bai. Eta han gaixotu zen. Han gaixotu zen. Handik etorzen geixorik ospitalera. Bilbora. Bai, geixorik. Ose que zuek aita ezetu. Estu. Zuen modurik eukin eta... Estu. Esan dozkuena, gizon hona izen zala, eta hori, bai, ez dakit. Bai. Eta, ezetu. Bai. Eta ez da izar pulmoian edo kioen zehosar. Pulmoian iminten dugu. Bai, da. Kabernaz. Kabernaz, bai, reuniones. Kuntzurrunetan. Bai. Goeta zazpien, agostu ez izen zan, sortzie. Da 27. Hogeta zazpien, bai. Da ni bederatzien. Mila bederatzen eta bederatzien. Da, bai. Urte bien artean. Bai. Eta erdien Esteban. Claro. Esteban. Eta gero Juani, gazteana. Juani, hile batzuk gehiago, ez ziren egon eurek. Batera. Ez zin egon. Bai, joan zan ama, ospa, beste bat. Bai. Bueno. Badekuz. Bai. Zetortizien asko. Bai. Zelden esan dut familie. Familia asko etorten zan, dana Bekelarrera. Dana gaztea. Amama bizi zen gugez. Amama Fermina. Aman. Da tio Cesario. Eta beren arraba bat, o neba bat, amatxu neba bat. Cesario. Orden beti mugimendu asko zuen etzen. Bai. Eta lehen guztiek eta etorten zien. Danakara, amama egon zan alez, danakara. Amaman gizona zena deitzen zan. Fermina eta Juan Benigno, hor dau fotografia berriz berea. Juan Benigno ezin zen musikerue? Bai, pandereterue. Bai, eta bakizu zer ezausten andra bateke horre, non esango ziut, erletxitan. Bai, hon gintzizan egiten behar bat, akortan zarazu, begogaz da zugez. Bueno, eta ezauskun, bai, zuen aititen ikesetu neuen, bai, larrabetzure joten zinen. Aitite eurreti panderoa joten da kantetan. Da zuetan ukatzeti posik, otzara handi betartute generoagaz, da posik. Hemen alegreanak zuek izen zarie. Korte derran bizizien. Gure amak korte derran jaio zan. Bai, hori kontoztenarek. Bai, aitite. Aitite panderetero. Bai. Da, bueno, alegrentzie. Da zuek aitite zen... Ez que orduen egoten zan alegria. Bai. Edo zeinek akordioia, panderetea. Bai, musu gitarra. Fi, hartutela poltskora. Dana kondo. Horretik zueneko Sabinek hartu zituen horrek guzti horrek. Urek edo Zeu zerrekoz, da. Etorzen zan, bai andra bat lagunduten. Auria. Auria eta txarroa. Politenak aldakon. Nik txarroa ezetu nuen. Bai, txarroa. Txarroa famosoa. Eskeko bat. Bai, eskeko bat. Eukion holan begibet holan, bultuan hundibet eta holan. Bai, da auria moile ibilten zan holan. Da, auria, saltuke. Bai, saltuke. Holan ibilten zan. Da auria moile. Da
komune? Komune, izen zen holan olaskoa, da holan zera, zilo bat, non entzuten dozun auria behi. Joan bihotu gora, txiseiten edo Komunera. joan zen. Da gu betik, parezetan, kilu betik, paru betegaz. Ai, jango Bueno, bai. honik ez teuri ingo gionez. Beste egun baten pinudin ikusi gendun kasalari bet. Da sakamantekaz dala eta gure estukurek. Ikusi gendun eskopeteagaz. Korrika etzera. Jolin! Zelango bildurre. Da, ez eunen bat zan edo... Ez kendun ezetuten, Akasan edo ibiliko zan. Claro. Bai. Claro. Bai. Da tio Cesario zelan joten zan... esango izena. Enazak nik ez dekot buru ondo. Ai, jangoikoa. Ai, jangoiko, bai. Beharren dinozu. Ez. Astoagaz, zera kon... Zaztainakaz, otzarakaz. Otzarakaz. Bai. Joten zan, Bai. Zebediora. Zebediora. Da handik ekarteuen, Bai. kastainek. Bai, generoa. Bizperoak. Bai, lagundutozkun, bai. Danetik, bai. Da gero etxean, guk, zue baju, Cesareo solteru ezen. Bai. Eta bizi zen... Bizi zen gugez, bai. bai. Bizi zen gugez. Da, Zuen etzean, bai. Bai. Ez que guk batuten genduzen, danak, nire ama, klaro. danak. Eukin gendun Bilbon, eukien iseko bat, da eukien ume bat, Antontxu getuten gentzen. Bai. Eta Antontxu, izen zen apurreta zeratu, Epiletiko. Da emote zen atake epiletikoa. epiletikos. Bai. Eta abe gugez, amailakon, aite Sebastian, Moskorti izen zen deganera barri zeitemen beharra londigan. Ja, falta sana. Perfecto. Oixe, perfecto. Antoñitok zer esateuen. Antoñitok que has comido da. Bai, sopas con pan. Bai. Detzerik etzei baten zan, tranbie dalata. Da, nora soaz, dimera edo zeanurire edota, ber, txartela. Da, badirue, txantxetan dana, bai, etzerik etzeta. Baina jente bazekien. Bai, bazekien da ondo esatotzien,